Salí, me Pasaberri diren urria eta zaroan, Aranguren Goibarrean euskal kulturaren erakusle diren, joaldunen hurbiltze eta ezagutze jardunaldi batzuk burutu ziren. Horren harira, pasaden urriaren 23an, Mikel Oskoidik Iturren eta Zubietako inauteriak eta haren joaldunak ondare kulturan materia gabeen kontestuan jarri zituen. Bideotxo batzuk ezarri ditut ikusteko, argazkizarrak eta prestatu ditut galdera sortu. Joaldunen historia kontatu zuen, haren janzkeren nondik norakoak, garai ezberdinetako joaldunen motivazioak edo eta orduko gizartearen islada zirela azaldu zuen. Horretaz gain, azaroaren 8an eta 15an, joaerak ibiltzeko ikastaro motz bat izan zen. Arrosadeako joaldunen Inigo Laluezak, Lalu, eta Txantreako Zanpantzarren Imanol Illarregik emana. Hortik, gure Ibarreko taldea atera zen, Arangurengo joaldunak. Beste gauza batzuen artean, joaldunen elementu guztiak jantzen erakutsi zuten, poliki-poliki eta joaerak estulotuaz, aspaldiko ritua dena eta teknika berezia behar duena. Joaldunena oso itura zarra da, ez dakigu noiz sortu zen, baina Europa osoan zehar eman dira antzeko adierazpen kulturalak. Lurra eta nekazaritzarekin oso lotura estua daukate, eta baita ere erritual paganoekin, ez? Mamu txarrak usatzeko eta barrekoak. Berez, bueno, Nafarroan mantendu egin da Zubieta eta Iturenen, eta egiten da urtarrilaren bukaeran. Horrekin hasten dira nolabait Euskal Herriko inauteriak. Salto, 2000 kilometrotara salto, izaren asaltua zigotuak, eriotaren gana gupilduak. Segi, aurrera segi, laki horik ez gure bi. Segi, aurrera segi, zuritutako banbakea, arrizarri euren enea, zia ustelduko zaienea. Aipatzekoa baita ere, Euskal Herria osoan zehar gaur egun jada badaudela galdun taldean hitza. Hasi ziren sortzen 80. hamarkadaren bukaera aldean, batez ere Iruñean, uarteko taldea sortu zen garaia horretan, Arrosadako San Ferrin Peñakoak baita ere, eta gaur egun auzo gehienetan zein herrietan badaude joaldun taldeak. Zergatik sortu ziren, nik pentsatzen dut batez ere olentzeroetan ateratzeko. Olentzerotan, inauteritan, eta nolabait bihurtu bat zerbait normala bezala, ikusten dena. Te aquí yo te señoré.
Soy Íñigo Lalueza, soy del grupo de Joaldunak de la Peña San Fermín en la Rosadía. Y bueno, junto a Imanol Illaregi de los Joaldunak de la Chantrea, hemos dado aquí en el Valle de Arangura, hemos dado un curso de Joaldunak solicitado por gente del pueblo, del valle, que está interesada en formar un grupo aquí. Entonces, bueno, pues nos pareció desde el principio una idea fantástica para darle vida a Euskaldun al valle. Y entonces, bueno, pues animaros a todos y todas a apuntaros y al final hacer pueblo y hacer valle. Hemendik aurrera, Arangurengo Joaldunak entseguekin jarraituko du, eta mundu guztia parte hartzera gonbidatua dago. Urrengoa, urtarriaren 17an, Larunbatarekin goizeko 11etan Labianon. Eta hurrengo, urtarriaren 24an Larunbatarekin goizeko 11etan Arangurenen. Elebidunaz izango dira. Informazio gehiagorako, irulegiuskara@yahoo.es helbidera bidali zazu mail bat edo Aranguren udaleko euskara zerbitzuan